Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, administrazioan euskaraz taldeko Joseba Otano etorriko da platora. Eta ondoren, Lizarra ikastolako lehendakaria den Unai Gardokirekin ere hitz egingo dugu. Dena den, lehenago, has gaitezen betiko edukiekin. Ikus ditzagun gaurko efemerideak. 1827ko abuztuaren 2an, Manuel Pavia militarra jaio zen, Espainiako lehen errepublikari amaiera emango zion. Gainera, 1882an Jack Warner zinema ekoizlea eta Warner Brosen sortzailea jaio zen. Bestalde, abuztuaren 2an ere, 1947 urtean, Maria de los Ángeles Santa Maria Maciel jaio zen. Eta bukatzeko, 4 urte beranduago, 1951an, Joe Lynn Turner, Deep Purple eta Rainbow taldeetako estatubatuar abeslaria jaio zen. Pasa gaitezen orain gaurko komunikabideen azalak aztertzera. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Nafarroan, 74.000 kasuren artean, COVID bidezko 300 berrinfekzio erregistratu direla dio titularrak. Argazkiaren bidez, Herriberriko jaialdia amaitu dela jakinarazten du. Horretaz gain, Nafarroako dozenaka enpresatan ez dela ordutegia kontrolatzeko legea aplikatzen nabarmentzen du azalean. Gainera, Nafarroak espetxeetako osasunaren eskumena atzo onartu zuela ere aipatzen du. Bestalde, beste bide desberdin bat azpimarratzen du Notiziasek, baita etxeratze aginduak ohiturak aldatzen dituela ere. Kiroletan, jauzi hirukoitzeko Peleteiroren brontzea eta Julimarren urrea eta munduko errekorra nabarmentzen ditu. Eta azkenik, 100 metroetako urrea Italiako Jacobsek eskuratu duela azpimarratzen du. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Titularrak dioenez, Nafarroako zorpetze publikoa biztanleko 5.459 eurokoa da. Argazkian, AstraZenecako azkenak ageri dira. Horretaz gain, 2 astetan Nafarroako ia 300 osasun langile kutsatu direla jakinarazten du. Baitan, Tafallako bilduko zinegotzi bat etxeratze agindua ez betetzeagatik zigortu egin dutela ere. Bestalde, COVID-aren aurrean kanpin blindatuak iragartzen ditu. Eta kiroletan, batetik, Zapata eta Peleteirok beste bi domina eskuratu dituztela azpimarratzen du. Eta bestetik, sadarrera itzultzeko plana abian dela aipatzen du. Eta gararen azalarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia epidemiologo bati egindako elkarrizketa da. Argazkian, presoekiko elkartasunak euskal hondartzak hartzen dituela erakusten du. Bestalde, Arbonan landu daitezken lurren defentsan erakundeen babesa nabarmentzen du. Eta amaitzeko, abiaduraren koroa Italiara doala azpimarratzen du, eta errekor berria Venezuelara. Gaurko eta biharko eguraldien iragarpenekin jarraituko dugu. Gaur, astelehena giro argiarekin dator. Behe-lainoa desegin ostean, zerua oskarbi egongo da hegoaldean. Ipar partean berriz, tarteka laino maskal batzuk sar daitezke. Hala eta guztiz ere, garrantzi gutxikoak izango dira eta urdingune politekin tartekatuko dira. Eguneko temperaturak gora egingo duen arren, ipar ukituko haizearekin eguzkiak ez du larregi berotzerik lortuko. Kostaldean, 22 graduren bueltan errendituko da temperatura, eta barnealdean 25 gradutara gerturatuko da. Eta bihar, asteartea, giro egonkorrarekin eta eguzkitsuarekin hasiko dugu, baina egunak aurrera egina ahala hodeiak ugarituko dira eta arratsaldean giro goibel samarra izango dugu ipar partean. Egunaren amaieran, ilundu ostean, euritara joko du Kantauri isurialdean. Haizean, noraezean ibiliko da hasieran, baina eguerdirako iparraldetik finkatuko da eta arratsaldean harrotu egingo da. Temperaturari dagokionez, ez dugu aldaketa handirik espero behar. Orain, administrazioan euskaraz taldeko Joseba Otano etorri da gure platora. Kaixo, Joseba? Egunon. Zer moduz? Ongi. Bueno, ez da etortzen zaren lehenengo aldia, ez? Ez, etorri naiz lehenago. Pare bat aldiz. Eta, bueno, gaurkoan bazatoz pixkatez komentatzera Iruñeko udalak udari begira atera duen txankletak izeneko programa horren arira, ez? Hitz egitera pixkat? Bai, horretaz, bai. Eta, bueno, zer gertatzen da?
txankletak programa horrekin? Bueno, gertatzen da, udalak euskarazko gauzak bideratzen dituela euskara zerbitzura, ez? Eta euskara zerbitzuak antolatzen ditu gauza batzuk. Baina euskara zerbitzutik kanpo, dena egiten da gaztelaniaz, eta antolatu dituzte gauza batzuk udarako, txankleta programa, kultura ekitaldiak, kirol ekitaldiak, txangoak, bizita gidatuak, eta dena gaztelaniaz antolatu dute. Ezago ez da jarduera bat, euskaraz? Nik dakidanez ez, begiratu du programa eta ez dago ezer. Orduan zuek zer da, ez? Salatzen duzuena pixkat? Bueno, salatzen dugu, nolabait euskalduna, egin batean, baztertuak gaudela, ez? Horrelako programetan, ez? Badakit beste zerbait antolatzen duela udalak, ez? Baina bere egitura da gehien bat erreldunei, zuzentzeko, ez? Denaren esan duzu ez, euskara zerbitzuak bai antolatzen dituela? Bai, urtean zehar euskarazko tailerrak, irrizikloa, antzerkian, bertsolariak, bai, gauza batzuk egiten ditu, baina kontua da hor dagoela filosofia bat, ez? Euskara kontuak, euskara zerbitzua. Hortik kanpo, ja dena erderaz, ez? Duen zoaz galdera bat egitera, edo zen gauzari buruz, euskaraz ez joan, erderaz bai, horrela antolatuta dago. Orduan zuen iritziz ere egin beharko litzateke jarduera berdinak bai euskaraz eta bai gaztelaniaz, ala? Bai, agian ez dena, baina nolabait filosofia hori, ez? Aukera ematea behitzen. Euskalduna gutxiago gara, baina baita ere badago sektor bat euskalduna, kasu honetan gaztei zuzenduta dago zikloa, Iruñan hori da sektorerik euskaldunena, antolatu dira gauza baita ere euskaraz, ez? Bestaldez, azken egun hauetan ere jakin izan dugu udaletan, zenbait udaletan hemen Iruña herrian, ez? Euskara eskatzearena edo balioa ematearena, ez? Geroz eta gutxiago egingo dela? Ja, hori da nolabait filosofia horren barruan, ez? Euskara zokoratzea. Eta, joaten bazara zerbitzu baten bila, egin behar duzu berderaz. Euskarazko lanpostoak debekatzen ari dira, ez? Zenbait udaletan gertatu da, Berrobeitin, Berriozarren azkena, Uharten, Atarrabian, Zizur Nagusian. Orduan atzera pausoak ematen ari gara? Hori da erabaki judizialak edo Nafarroako administrazio auzitegiak hartzen dituena legearen aurka, legearen arabera ez daiteke euskara eremu mistoan, baina haiek interpretatzen dute legea horrela eta galtzen ari gara. Eta zer egin daiteke egoera honen aurrean? Edo zer egin beharko litzateke? Euskaldunok antolatu eta protesta egin, hori gutxienez. Azken batean, Nafarroako administrazio auzitegiak erabaki bat hartzen duenean, 3 pertsona dira. 3 pertsona dira, ez dute legea aplikatzen eta eragina jasaten dugu guk. Orduan, erantzun beharko dugu. Eta zuek antolatu duzu ez zerbait? Protestatzeko... Lehenengo ekintza bai, larun bat honetan, ez? Egin dugu argazki bat Nafarroako administrazio auzitegian, pankarta batekin, hori izan da agian kanpaina baten hasiera, zer behartuko gaitu gehiago egitera. Eta kontua da, nolabait, demokrazia edo hauteskundeak geratzen direla nahiko baliogabetuta. Irabazten badute euskaren aurkakoak dena ongi, baina gertatzen bada alderantziz, haiek iristen dira eta dena baliogabetzen dute. Orduan, ze aukera ikusten dituzu? Betikoa, erresistentzia, protestak eta horrela lortu dira gauzak, galtzen ari gara, momentu txarrean gaude, baina protestak eragotu beharko ditu, ez? Gainera orain udan komplikatuagoa da, ez? Jendea mugitzea. Bai, udan komplikatuagoa da, baina zoritxarrez hau ez daudako kontua. Bai. Eta agian luzatuko da kontua, ez? Oraindik geratzen dira udal euskaltzale batzuk eta planti organiko batzuk eta horrela joango dira baliogabetzen. Eta kontziente gara egoeraz? Nik uste dut orokorrean ez. Horregatik protestei oihartzun eman behar diogu. Agian konturatzen garen erako zer izango da berandu egi?
Bueno, beranduki ez da inoiz, baina kontu da gauza horiek eragin txarra dutela gauza guztitarako, baita ere matrikulazioetan eta bar, eta, bueno, Beste alorretara, ez, ere zabaltzen direla esan dituzu. Bai, euskara ez badu zertarako balio, zertarako ikasi behar dugu. Bueno, norberak ematen dion balioaren. Ja, baina eremu pribatuan iaia ez da eskatzen, gutxienez Iruñerrian, eremu publikoan ere nolabait sokoratzen ari da, aztertuta geratzen ari gara, eta horrela segituta azkenean desagertu ere egingo gara. Bueno, ez dut uste ez, hainbesterako. Bueno, beti erresistentzia handia gutxi du, ez, mendetan zehar, baina haiek ere ez dira gelditzen, Orduan zer da hor lehia batean hork iraungo gehiago edo? Bueno, hor gaude, lehian beti bezala, bai. Baina hori postu garrantzitsuak nor betetzen dituen, hori izan da lehiaren gakoa, ez? Nolabait hasieran beharrezkoa zen gaztelania, gaztelania duna jendea zenean, ez? Gero, ja, sokoratzen dut euskararen ezagutza, eta, bueno, horrela, hizkuntza batek zapaltzen du bestea, ez? Orduan, aipatu duzu, larunbat honetako protesta izan dela pixkat hasiera, nolabaiteko hasiera? Bai, bueno, hori izan da simbolikoa, baina agian hurrengoan ja eskatuko dugu baimena, kontzentrazio bat egiteko, bueno, eta ja mugitzen diren beste taldeak ere bai, eta, bueno. Saiatzen ari zarete orduan, hortik, pixkat? Saiatu gara, egin dugu lehenengo urratsa. Bueno, horren arte ibili gara idazkien bidez, errekurtsoen bidez ere bai, baina badakigu nahiko kontrolatuta dutela bide hori, orain kalera atera gara. Eta aterako zarete, orduan? Eta atera beharko dugu. Eta, bueno, nola izango dugu zuen berri edo? Beti bezala, komunikabideen bidez, zerbait antolatzen badugu, oharra bidali, eta gero, bueno, gutxienez komunikabideekin ja ari badugu, eta, bueno, hori erabiltzen dugu, eta... Orduan, bueno, zuen helburua orain izango litzateke pixkatez, herritarrak mobilizatzea? Bai, ez badugu lortzen, haiek egiten dutena, gainera, zabaltzen dute filosofia hori, ez? Ja, lehen, nolabai, eskuinaren monopolio zen filosofia hori, baina ja, PSOEak erabat barneratu du, ezkerrak hein handi batean ere bai, eta nolabai kutsatzen ditu alderdi guztiak, eta azkenean, bueno, gizarte guztia geratzen da geldirik, ez? Bueno, baina badaude geroz eta euskaldun gehiago, ez? Hemen behintzat Iruñerrian. Bueno, teorian bai, baina ez pentsa, aspalditik matrikulazio kontua geldituta dago, orduan nahiko egoera egonkorra da eta gutxiengoan geratu gara. Baina, bueno, eta giroa batzutan izan da hobea. Bai. Uste du mugimendu gehiago izan dela beste batzutan, baina, bueno... Moteltzen ari gara, orduan. Bueno, bai, baina, bueno, hor gaude, ez? Mugimendu euskaltzailea hor dago oraindik, ez? Bueno, agian ez, berpiztuko da eta... Beharra dago, hori bai. Bueno, ikusiko dugu, ez? Bai, bueno, beti izan behar dugu itxaropena, ez dela. Bai, zalantzari gabe. Eta, bueno, zuek ere jarraituko duzu ez zuen aldetik mobilizatzen, ez? Oharrak kaleratzen. Bai, bueno, hori izango da beste etapa bat, orain arte gehien bat errekurtsoak idazkiak eta bar egin ditugu, baina ez bada aski, bueno, nolabait mobilizazioak utzi ditugu beste taldeen eskuetan, baina agian protagonismo gehiago izan beharko dugu, auskalo. Agian baduzu sentsazioa egiten duzuenak ez duela askorako balio edo... Bai. Bai. Orduan lan asko eta... Bai, zer nolabait haien boterea daukate, erabaki dute dena moztea eta hori egiten ari dira eta horretan ari dira. Orduan orain ez, erakutsi behar da... Guk erantzun behar dugu. Ez da besterik egin. Hor dago borroka eta borrokan sartu behar dugu, behartuta gaude. Orduan, bueno, zein izango litzateke ez, agian amaitzeko zure mezua? Nire mezua da gauza horiek egiten ez ustea. Zer, haiek debekatzen dute, bueno, orain debekatzen dute postu elebiduna, gu behar ditugu eta gu errebindikatu behar ditugu.
Beste inork ez du egingo, ez, gugatik. Ez, gainera alderantziz, ja jarri dute aurkako filosofia eta aplikatzen ari dira, eta lasai eta ez dute legeri behar, Zer, legeak gauza bat jartzen du, eta ja egiten duten nahi duten, ala ere. Orduan geldituko gara, ez? Zure mezu horrekin. Bai. Ezakit zerbait gehiago, ez? Gehitu nahi duzun. Bueno, momentuz ez. Orduan aurrerago, seguru etorriko zarela beste batean ere. Baliteke. Eta, nola doazen gauzak eta zer gertatzen den. Espero dezagunez aurrera pausoak emate eta ez gehiago... espero dezagun, bai. Mila esker, Joseba. Bale, ba. Eta animo asko, beste bat arte. Bale, agur, Udalerrietako albisteekin jarraituko dugu. Antxoainen abuzturako Kultura Plazara programa antolatu dute. Ikuskizun guztiak Rafael Alberti plazan izanen dira arratsaldeko 8:00etan, eta lehenengoa igande honetan abuztuaren 8:00an izanen da. Iganderako zirko ikuskizun bat dago antolatuta eta aurreragorako ikuskizuna kontsultatzeko programa osoa udalaren webgunean kontsulta daiteke. Arangurenen larunbat honetan izurriak prebenitzea eta nekazaritza ekologikoan tailerra eginen dute goizeko 11:00etatik 1:30 doain. Hala ere, joan alizateko lehenagotik izena eman beharko da online. Eta horretaz gain, 1981 eta 2008 urteen artean jaiotakoentzat Akuopolisera txangoa antolatu dute abuztuaren 11:00-arako. Interesa dutenek gaurtik abuztuaren 5:00 arte eman beharko dute izena Aranetxean, Arangureneko gazteriaren emailean ala telefonoz. Gazte erroldatuek 25 euro ordaindu beharko dituzte eta erroldatu gabeek 40. Irteera San Pedro ikastetxe publikotik izango da eta itzulera gaueko 1:00 aldera kalkulatzen dute. Mia y el León Blanco filmak abiatuko du gaur Etxabakoitzeko parkean zinema gauak zikloaren beste edizio bat. Iruñeko udalak Zibibox sarearen bidez 20 film programatuko ditu hiriko 10 auzoko parke eta plazetan. Hilabete honetan zehar, abuztuaren 2-tik 27 bitarte, astelehenetik ostiralera. Proiekzioak 10:00etan izanen dira, sarrera libreaz edukiera bete arte, eta egungo araudiak COVID-19 aurka ezartzen dituen segurtasun eta babes neurri guztiak beteko dira. Filmak honako toki hauetan proiektatuko dira. Etxabakoitzeko parkean, Iturramako bulebarrean, Buztintxuriko pasealekuan, Salestarren patioan txantrean, Gortari doktorearen plazan Sanduzelain, Yamaguchi parkean, El Lago Ipeko patioan Mendillorrin, Ezpeletaren jauregian Alde Zaharrean, Jose Bila Ipeko patioan Milagrosan eta Maiteminduen parkean Arrotxapean. Espazio horietako bakoitzean, 2 proiekzio eginen dira asteko egun berean 2 astez jarraian. Ikusgai egonen diren film gehienak edozein adinetako ikuslei zuzenduta daude, edo aurrendako bereziki gomendagarriak dira. Eta horretaz gain, gai aldatuz, San Fermin Mundiala nazioarteko xake txapelketak mundu osoko 278 milioi lagun baino gehiagoren gana heldu da. Ekitaldia antolatu duen Txes 24 plataformak emandako edukien, hedabideetako berrien eta sare sozialen bidez. Txes 24ko plataformek non 5.000 xake partida baino gehiago eta Iruña bere kultura eta gastronomia sustatzeko bideoak eman baitziren, 30,2 milioi inpaktu baino gehiago jaso dituzte webgunean bakarrik. Eta Txes 24 eta hurbileko webguneek, Txes 24 plataformak berak erregistratutako emaitzen gainean aurreratu dituen datuen arabera, hasierako aurreikuspenak bikoizten dituzten datuak lortu dituzte. Baina, halaber, ekitaldiak xake tauletatik edabidetara salto egin zuen, 260 berri baino gehiago sortuz, eta 231,88 milioi lagun bitarte metatuz, eta baita sare sozialetara ere, non 2082 txio izan eta 16 milioi lagunengana iritsi baitzen. Txapelketak edabideetan izan duen inpaktuaren ikerlana Segimedia enpresako analisi departamentuak egin du. Twitterren gaineko berariazko ikerlana aldiz Tweetbinder enpresak. Eduki horiek edabideetan eta sare sozialetan izandako inpaktu ekonomikoa €1.000.000 ingurukoa izan dela kalkulatu dute.
Kaixo, Unai, zer moduz? Kaixo, ondo, hementxe, landalan. Bai, bueno, zu Lizarra ikastolakoa zara, ezta? Eta justo, datorren astean 50. urteurrena ospatzeko nolabaiteko ekitaldiak edo jarduerak egingo dituzue, eta aurtengo urrian, azkenean, Nafarroa oinez ospatuko duzu ere. Bai, azkenean ja data hor dago, ja pizurra da dirudi, baina ja heldu da. Bai, oso luze egin da, 2020an egin beharreko gauza guzti hauek 21 pasa ditugu eta bai, luze egin da. Bai, orain abuztuaren erdialdean, bai, 50. urteurrena ospatzen dugu. Data berez, 2020an bete zen, baina, bueno, pandemiak ez zigun utzi eta bueno, hori, ostiralean egingo dugu. Eta, bueno, aprobetxatuz ere, ja Oinezari bultzadatxo bat emateko ostiralean bertan, urteurrenarekin batera abestia aurkeztuko dugu. Nik ezagutzen ez dudan abestia, osea, nik ez dut ezagutzen, ez dut entzun ere egin. Eta, Bai, orduan sorpresa izango dela zuentzat ere. Bai, gainera, esan ziaten entzun nahi duzu eta esan nien ezetz. Denekin batera entzun nahi nuela. Eta bueno, ja larun batean, goizez paiazoak dauzkagu, gero arratsaldean ikastolako ikaslehoi batek emango dio hasiera kontzertuei, Paulantropia deitzen dena, eta gero Gatiburen akustikoa ekarri dugu. Egia da, pena ematen du, ez niri pena eman zidan horrelako Gatibu ekartzeak eta hori aforo txikia eukitzeak, baina gauzak horrela sortatu dira eta horrela egin behar. Bueno, behintzat ospatzen duzu, ez? Urte bat berandu bada ere? Bai, eske gainera, dana ospatu behar da, hori ospatu behar da, Oineza ospatu behar da, ja zikloa itxi egin behar dugu, porque eske oso luze joan da eta momentu gogorrak euki ditugu ere, jendea horre ez dakit animoso edo mantentzeko, eta bueno, orain azkeneko sprintian gaudela, data hor dugu eta jazta, danak. Orain nik uste abestiak ere ikutu bat emango diola. Orain abestia entzuten hasten garenean, beste ikutu bat emango dio. Eta hortik, gero hau abuztuan hau pasatu eta oraindik badauzkagu beste ekintza batzuk, urtero egiten direnak, iraian julsari banaketa badago, ikasleek liburuak aukeratzen dituzte bertan, eta gero sariak emango ditugu Lizarran. Gero Euskaltzaindia ere badator, egun batez bere lana Lizarran egingo dute, Lizarrako udalan, eta gero ikastolatik pasako dira, aurrak ikustera, eta aurrek ikas dezaten, Euskaltzaindiak zelan egiten duen. Eta, gero txikiak handi ere badugu, eta, badauzkagu oraindik Oineza baino lehen beste ekintza batzuk burutu beharrekoak, eta gero ja urrian, jazta, ja bukaera. Bukaera, formato arraro batean izango da, ez da ibilbiderik egongo, zonalde itxiak eukiko ditugu, aforoa kontrolatzeko, jendeak lehenagotik izena eman barko du, eta, berezia izango da, pixkat arraro egingo zaigu, baina, horrela tokatu da, eta moldatu beharko. Eta, momentu hauetan nola zaudete, nola sentitzen zarete? Ni gustora, ikusten dudalako. Porque orain arte lehen esan dizudana, oso, 2020 batean, baina 21 bat zegoen eta oso luze joan da. Eta gainera momentu askotan, hori ez, ezin jendean gantzatuta mantendu, eta orain orain ikusten dut, ni kolorea esaten dut beti, kolorea ikusten diot honi, ez da txuri beltzean ikusten, eta pila kargatuta, eta bestia entzuten dugunean nik orain esan dizudana, nik uste dut horrek emango diola kriston indarra. Dena den urrira arte oraindik egongo dira, ez? Gauzak prestatzeko, antolatzeko eta lana egiteko oraindik. Bai, pausoka goaz, egia esan, gutxi gora bera badakigu zer edukiko dugun, baina lehen esaten genuen, gauzak egin behar genituela pixkanaka, porque egoera honek ez zuen bat ere laguntzen. Urrengo gauza zein da, suabe hori antolatzen da hasi gara, eta orain datorren asteburuko
jardunaldi horiek ditugu eskutartean, eta gero jul, eta gero egia esan, jaiak berak ez du izango ohikoa den oinez batek daukan antolakuntza. Ibilbideak, guneak, hori izan, lan handi bat, oso potentea, eta gure kasuan hori ez dugu eukiko. Orduan, nik uste dut horrek ere balio duela, orain ditugun gauza hauek pixkanaka jorratzen, eta hori, beste modu baten lan egiten, segurazki. Eta, ze jarduera mota egongo dira oinez desberdin eta berezi hontan? Begira, oraindik ezin dizut aurreratu, esan dezakedana da, asmoa dela, betiko moduan, nik uste, alde batetik familiak gustura egoteko modukoak, aurrentzako tailerrak eta ekitalditxoak ere egongo dira, eta gero gazteentzako kontzerturen bat, eta pixkat hortik joango litzateke gauza. Baina egia esan, oraindik ez nago, hori ekitaldikoek igual hobeto jakingo dute, baina oraindik ez gaude nik uste aurreratzeko moduan, baina bai hortik joango dela, familiak, aurrak eta gazteak. Dena esan duzun bezala ez, aforo mugatuarekin? Bai, hori da. Gure kasuan Lizarrak eskaintzen dizkigun zonalde ezberdinak aprobetxatuz, zonalde ezberdinak esan nahi dut, rezintu itxiak direnak, bere atearekin, eta naiz eta kalean izan, denetarik dugu, badauzkagu itxiak eta kalean direnak. Baina horiek aprobetxatuz, aforoa, dagoen tokiaren arabera, pandemiak esaten diguenaren arabera ere, porque orain metro terdiari dira, ez dakit Euskalo urrian esaten diguten, baina horren arabera, daukagun tokiaren arabera, eta distantziaren arabera, aforoak jarri behar, eta bai jendeak, oraindik ez dakit nola, baina jendeak lehenagotik izena eman beharko du, joan nahi duen tokira edo jardura. Apuntatu eta dana kontrolpean eraman beharko dugu, bai. Orduan berezik zer izango da, agian inguruko jendearentzat eta ez da inbeste... Segurazki bai. Egia da ere askotan etxekoak nahiko egunotan ikusten ari gara, asteburuak antolatzen ari garela, adibidez, seguru nago etxeko jende asko gatibura joan gabe geldituko dela sarrerarik hartu ez duelako, porque beti esatu dute, Lizarrakoek ikusten dugula beti dana azken ordurako, ez? Eta, hor bai, segurazki etxeko jende asko egongo dela, ez? Baina, auskalo, nola izena eman beharra den, kanpoko ere eukera eukiko dute, baina egia da ere, hori, sarrera edo, ez dakit sarrera ditu, baina, izena eman ez duen horrek, etortzeak igual ez duela zentzurik, porque tokiak izango dira, egia da ere, horiek kenduta, seguru nago, Lizarran barna giro egongo dela, eta egia da ere, hortan pentsatuz, artizautza, postuak jarriko direla herritik, eta, txarangaren bat, eta, horrelakoak, pixkaterriak girotzeko egongo dela. Baina, printzipioz bai, ez da gure asmoa Lizarraz jendez gainezka egotea, horrexegatik, egoeragatik, eta, hola gabiltza. Pena izango litzateke ez, agian hango jendea justo tokirik gabe gelditzea. Ez, hori diote, ez dala izango, seguro eski ez, baina, karo, internet ez dakit, nola bideratuko den hori sarrerak edo hartzeko modu hori, baina suposatzen dut, dana internet bidez edo egiten baldin bada, kanpokoak ere gauz aukera berdin aukiko duela egiteko. Baina, bai egia dela, diozun bezala, azkenean hau, oinez txiki bat izango da, oineza berez urte osokoa da, baina, bukaera emango diogu gauza xume batekin, eta bai, pixkatiz ikus daiteke etxekoena bezala, ez? Baina, seguru nago, kanpotik ere jendea hurbilduko zaigula. Nafarroa oinezten, ez? Helburuetako bat ere normalan ekonomikoa izaten da, eta kasu hontan, ez? Hain berezi eta desberdin eginda, zer gertatuko da horrekin, ez? Aforo mugatuarekin, imaginatzen dut ez duzuela ere hainbesteko laguntzarik jasoko? Bai,
Gure helburuen artean bazeuden bat ekonomikoa zen, baina bueno, bagenituen beste asko, ez? Alde batetik 2020 aukeratu genuen 50 urte zelako, eta asmoa data hori borobiltzea zen, ez? Urtebetetzea ospatu, eta zera, eta oinez antolatu dana batera egin egin nuen. Gero euskera bera helburu bezala bagenuen, nola ez? Gero ikastolak inguruarekiko duen harreman hori ingurumena ere helburu bezala jarri genuen. Gero kooperatibismoa eta gizarte lana eta guzti hori, auzolana hori ere helburutzat genuen, eta azkeneko helburua guzti horren atzetik zegoen ekonomikoa eta ikastolak daukan beharra, ez? Egia da, bai, ez dela berdina izango, baina, bueno, eske hola tokatu da. Hola tokatu da, eta badakigu lortuko duguna ez dela urte arrunt baten lortzen den hori izango, baino hala tokatu da, eta aurrera egin behar. Orduan ez duzu pentsatu agian, ez? Beste alternatibaren bat edo beste modu batez, beste zerbait egitea? Bueno, gero ez dakit, hor ari dira pentsatzen da nola egin, baina, karo, hau kenduta ez dakit bueno, gero ez, badago beste ekitaldi bat, aipatu ez dudana, horrek ere laguntzen du, behintzat lehengo urtean aurreneko urtez egin zen eta, bueno, ongi atera zen, da ikastolak herriari, Euskal Telebistako programa hori, eta, bueno, horre ere, bueno, laguntzaileak direla, eta, bueno, horrek ere bere bultzadatxoa ematen du. Baina, bueno, ikusi behar ere data helduta zein egoeratan gauden, eta ez dakit ze luzapen egin beharko zaion herriari, eta, bueno, ikusi behar ere horre, ez dakit. Naiz pentsatzen, bueno, pues igual norbaitek zer lagundu nahi bai luke, baina, bueno, oraindik hori pentsatu gabe dago, baina, bueno, ikusiko dugu nola egiten dugun. Orduan, pixkanak azabitzate, ez? Antolatzen gehiagi argiskatu gabe badazpada azken momentu. Bai, hala da. Pentsa, Gatiburen kontzerturako ere, nik uste dut ja, horren gertu gaudela ja jakingo dutela, baina dudatan geunden edo kanpoan edo kalean, edo barruan egin. Printzipioz, atera diren sarrerak barruan egitekoak dira. Aforoa pixka txikiagoa da, eta, bueno, giroak lagunduko duela ikusten baldin badugu, beste 50 sarrera aterako ditugu azken orduan, eta kalean egingo dugu. Baina hori da, ez? Bai, egoerak, eguraldiak, dana begiratu behar, eta pausoka goaz, bai. Orduan gauza bakoitzerako alternatiba desberdinak prestatzen, ez? Lan bikoitza. Bai, bueno, hasiera baten, karo, hau dana antolatzeko planteatu genuena izan zen, eszenatoki okerrenetik hastea, ez? Zein izango da egoera? Ojo, esango baligute urrian ez dagoela COVID-ik eta dana primeran doala eta venga, aurrera nahi duguna egin dezakegula, egin behar genuke revoluzio bat antolatu eta baina ez gure gaur daukagun egoeratik hasita, hortik hasi gara lanean eta gutxieneko hoietatik ari gara lanean. Gero bera egingo balu, primeran. Ez dezagun pentsa okerrera egingo duenik. Baina behintzat gauden egoeratik hasita hortik gora. Eta egoera hortan ari gara lanean eta horrek jartzen dituen baldintzapean. Hola tokatu da. Lehen esan duzu ez, 2020 urte borobila izatean nahi zenutela, ez zen posible izan, eta uste duzu orain 2021 batean behintzat konpentsatuko dela nola baitu guzti hori. Bai. Nik uste ja zikloa izten dugunean, ja beste modu baten ikusiko dela. Lehen esan dudan bezala oso gogorra izan da, eta oraindik ere batzuek esaten digute, nola, baina Nafarroa ospatuko da? Orain dela egun pare bat, lagun batek esaten zidan. Erderaz esaten den, no te lo crees ni tú. Eta zen bai, sinesten dut, eta sinesten dut, eta izango da egoerak jartzen dizkigun baldintzetan, baino egingo da, noski baietz. Eta eske gainera,
izan behar da. Osea, ezin dugu ja 2 urte pasata gero, horrela utzi eta akabo, eta benga, egin dezala hurrengo 22an beste batek. Guk gure zikloa itxi behar dugu, bai edo bai. Bestela gauzak borobildu egin behar dugu. Eta seguru nago, naiz eta jaialdi xume bat izan, beste formato hortan, nik uste dut danak pozik gelituko garela, aterako denarekin, eta aurrera. Bueno, gainera ere ez, eredu polita da traba guztien aurretik beti ere aurrera jarraitzaren hori ez, eta seguraski gero beti ere oroituko duzuen Nafarroa oinez berezi hau. Bai. Gustatuko liditzaidake ondorengoek ez horrelakorik eukitzea, eta baina, bueno, guri tokatu zaigu, eta diosuna, beste puntu bat ematen dio, ez? Gero oroituko dugu nola egoera latzorren aurrean, nola moldatu ginen, nola aurrera egin genuen, kasu batzutan ere, igual gure ikastolako familia hori pixkate ikusiko dugu ere indartuta aterako dela, da bai, hola bizi behar da, eta hemendik urte batzutara parre egiten dugun, pasa dugunari buruz, eta beste modu baten gaudenaren seinale izango litzateke. Bueno, behintzat hori ez, transmititzen duzuen mezua oso positiboa dela esan daiteke. Bai, eta esan dudan bezala, abestiak emango dio kriston indarra. Abestia gero horria toki guztietan entzuten denean, beste kontu bat izango da. Abestia eta bideoklipa eta dena. Eta horrek nik abestiak asko egiten du, eta jenderi askoek esaten zidaten, eta abestia nola ez duzu abestia lehenagotik atera, eta lehenagotik ateratzen baldin bada ere, suposatzen dute, igual indarra ere pixkata agortu egiten dela, ez? Hori nik uste dute beti antzeko izango dela, ez? Oso goize ez da, oso justu ez da ere. Neurri baten kalkulatuta egongo da, suposatzen dut noiz atera, eta hori ez, horrek ematen duen indar hori topera aprobetxatzeko. Eta noiztik dago prest, kantu hau, noiz sortu zen, badakizu hori? Esan dizut, nik idearik ez daukat, abestiari ez diot kasurik egin, badakit abestia egon badagoela, eta bideoa hor labean dagoela, bideoklipa labean dagoela, baino ez dakit sare sozialetan ikusi duzuen, nola joan diren instrumentu ezberdinekin bideotxoak bidaltzen. Adibidez, pianoa bakarrik azaltzen zen, pianoa. Gero, grabaketa gainera horrela egin da. Izan dira, instrumentu bakoitzak Lizarraldeko zonalde ezberdin batean grabatu du, ez dute denek batera grabatu, eta hori joan dira luzatzen. Bideotxo bat, bateria, beste bideo bat ez dakiz zer, eta dana horrela joan da, eta nire esaten didate, eta horrekin ez duzu abestia somatzen? Nik ez dut imaginatu ere egiten. Eta hori, baina ateratzen den, eta abestia egia esan ez dakit noiztik dagoen, Ez dut kasurik egin, ninago beste herritar arrunt bat bezala, bai. Ala nahi nuen gainera, ala nahi nuen, da esan nuen, nik denekin batera ezagutu nahi dut. Bueno, ari zara espektatibak oso altu guzten, beraz. Hemen ere irrikitan ditu gara. Bai, espektatibak altu jartzen ari zarela kantuaren inguruan. Bueno, niretzako abestia kriston garrantzia dauka. Nik hori, kolore asko ematen dio oinezaren mundu horri, ez? Eta nik badakit gustatuko zaidala. Modu baten izan edo beste baten izan, badakit gustatuko zaidala. Badakit zer daukan abesti horrek atzekaldean, atzetik zer dakarren, eta badakit alaia dela, esaten zuten ez ere abesti zarren bati ere keinuren bat egiten dio, baina, bueno, ez diote buelta gehiagin ematenik, ostiralean ikusiko dut, eta seguro kriston abestia dela, bai, eta asko entzungo dugun abestia, bai. Guztiok entzungo dugu orduan, ostiralean, adi egonen gara, ean izateratzen den. Eta, bueno, bai.
irailean kurtsoa beste modu batez hasiko da, Lizarra ikastolan, behintzat beste umore batekin edo. Bai, suposatzen du hor irakasleek jakingo dute eta nola lan egingo duten, ez, aurrekin, baina suposatzen dut, bai, horre eguneroko kontu bat izango dela. Iraian hasi eta ja bertan gaude. Bertan gaude. Eta ja bertan gaude, nik esatu, eske ja abuztuan gaude, abuztu iraia aurria, eske ja konturatu gabe gainean gaude. Bueno, lasai utzi. Usteko pixkatu da gozatzen ere, ez, lasai. Bueno, aprobetxatu nahi duenak aprobetxa desala, bai. Nik urrira llegatu nahi dut eta disfrutatu eta urrengoi ja estigua pasa eta bai, baina gogo handiak ditut, egia esan gogo handiak ditut, hori luze joan dalako, eta nik ja uda horrela ikusten dut. Venga, pauso eta urrir arte. Bai. Zuek aprobetxatu udaren. Bueno, orduan hori ez, urriaren 16 eta 17, eta bueno, lehenago esanen duzue ze modutan edo nola egin daitekeen, ez? Bertara joateko. Bai. Eta guztia. Bai, lehengoan ere zen norbaitek ere galdetu zidan. Egia esan, ez dakit nola izango den, ez dakit egia esan horrelako kontu hauek nola prestatzen diren, baina, bueno, suposatzen dute, ez dakit, sare sozialetan, edo WhatsAppez, edo imaginatzen dut aukera ezberdinak egongo direla dauden ekintza ezberdinetara apuntatzeko, eta bai, hori bere momentuan, bai, azaldu beharko dugu, eta, bueno, suposatzen dute toki guztietan azalduko dela sare sozialetan, eta mugitu asko hori bai edo bai fuerte mugitu barreko kontu bat izango da. Bai, jakingo duzu, tokiko duzu horren berri. Bueno, orduan, ja tokatzen zaizuena da nolabait fruituak jasotzea, lan eta gero, orain honena, ez? Bai, eta disfrutatu. Eguna ere disfrutatu, lanean egongo gara, baina igual beste modu baten, baina eguna disfrutatu eta jazta. Behar dugu zikloa itxi. Behar hori sentitzen dugu. Zikloa itxi, ia dana primeran ateratzen den, ia egoerak zer usten digun, eta horren arabera, venga, topera. Bazakitez, ja, elkarrizketarekin bukatzeko, ze mezu bidaltzea gustatuko litzaizuken edo zera zimarratuko zenukeen guztiontaz? Guztiontaz, lehen aipatu dugu ere, gogorra izan dela, baina bai gero atzera begiratuta ikusiko dugula nola gai izan ginen, egoera latzontan nola izan ginen gai aurrera egiteko eta hori, indarrak mantentzeko eta hori. Nik uste dut familiak, ikastolako familiak nabarituko duela hori, ez. Gai izan gara eta horrek indarra emango digula. Gehien bat, ez dute pentsatu nahi, ez txarra izan zen, ez gaizki pasa, ez, horrelakorik ez. Mezu baikorrak atera behar ditugu hortik, ideia baikorrak, eta hori, nik uste dut hortik ongo dela kontua ez. Nola gai izan ginen, egoera hontan, aurrera egiten. Mila esker, nahi gurekin hitz egiteagatik, eta primeran joan dadila, ja zaiena egina duzu beraz, orain aurrera. Bai, ja egina dago, eta eskerrak eman guztioi, jarriko diguzuen arretagatik, beste ikastola guztiei ere, hor ondoan eduki ditugula laguntzen, porque bai, egia da aurten guko antolatzen genuela, baino oineza berez ez da gurea. Ikastola guztiona da, orduan eskerrak eman denei, hor ondoan egoteagatik, eta, bueno, ja aurten tokatzen zaigu, da datorren urtean ja, eta faiakoei pixkat, ja laguntza eskaintzen ibiliko gara. Ja ara begira. Ez gara relajatuko. Oraindik lanean segiko dugu. Oso ongi. Mila esker, nahi gurekin egoteagatik. Eta beste bat arte. Venga, eskerrik asko zuei. Agur.
Beno ba, gaurkoz hau izan da guztia. Mila esker hor egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.